nire literatura osoa kantu bakar batean kabitzen denean. Haizeak neurtzen duen denbora dortokeen oskoletan galderak eginez. Unean nintzen, eta gurasoen etxeko paretak paperezkoak ziren. Musikatik eta komiketatik heldu zitzaidan literatur zaletasuna. Paduretan lokatzezko lorratzak gusten joan zen ume hura dut gogoan. Giza piztiario bat eskaini nien joan zirenei. Adar bakarrak, ostrukak, usoak, bisonteak, pinguinoak eta mantisak. Simbologia arraro bat eskutatzen duen zoologiko emozional bat izan zitekeen nire sormenezko lurraldea. Gonbidapen bada hau, lagun maitea, gera zaitez gau nirekin hondamendiaren erdian. Poesiaren euriak blaituko du gure bilustasun erabea. Galtzaiek ere merezi dute pasarte epiko bat, agian orgasmo elektriko bat, historiaren eta istorioen aldirietan. Elurra izatzea da espazioaren ertzak zabaltzea, sinetsi daitekeen oro izendatzea, itsaslamien kantua ditu eta onik ateratzea. Doinu hori salbazioa, eramateko nonbait proiektatzea, izara horituetan, etsaiaren begien zuritasunean, balakatua izan zen baselizaren erretaulan. Uskurtzean, zure bizkarrak sortzen dituen dunen itzaletan. Idaztea, unibertsoaren beltzuneak argistatzea da, tumore uhelduen berri emateko egin genuen magia sortzearen autua. Inork ez zigun eskatu lubakietatik ateratzea, horregatik gaude, guda zelaian, gure gorputz atalak partekatzen. Sortzea, komunitatean masturbatzeko hitzordu bat adostea ere bada. Idatzi dut nire relatoa eta margotu erretratua. Dagoeneko ez diot, deus zor nire literaturari. Zergatik galderari erantzun barik, jarri naiz buruz gora zeruari begira. Puntuazio ikur berri bat eratzen dute hodeiek, eta zergatik jakinga bere, badakit zertarako. Eta orain horrek baino ez du balio. Galdetu diot haizeari, aitu ote den gure denbora, Orbelek ez da liko duten, Nordoka oskolen margo beizura. Paduretan urratxalduak, Dantzatuaz amildu ziren, bi adar bakar ederren. Batu gintuen, gera zaitez gaur nirekin, urroten gatik topa egitera, itxaso zakarra daukagu. Euriaren errezuman gora, Taingaztegi, Taingazteginen, Bagoaz ilargiaren, etorbidean barrena. Gauaren misterioak, elkarrekin argitzera. Elazazu eskutik, elzaitzadan besotik egingo dugun azken bidaia da. Bagoaz ilargiaren, Espainetatik edatera.